Bueno, aurten auzoko jaien, Pudimendiko jaien 50. urteurrena ospatuko dugu. Oso urte berezia izango denez, irailetik gabiltza lanean, ez bakarrik Pudimendiko jai batzordea, auzoko eragileak, auzoko norbanakoak, txosnagunean parte hartzen duten beste eragile batzuk ere, egon dira lanean egitarau oparo bat eta egitarau anitz bat osatzeko. Eta horren emaitza apur bat izan da, lau gune ezberdinetan banatu dago dela auzoa, PPU bizen, Pudimendiko parkean, Mediko Tornain eta Separaden egongo dira askotariko ekintzak. Hori da, Oianek komentatu duena, hainbat ekintza ezberdinak izango ditugu, gune ezberdinetan zailkatuta egongo direnak, eta zera aipatzea, umentzako ipuin kontalaria izango dugu, urjolasak, txirrista bat jarriko dugu hemen Separaden, gazteontzako egongo da gazte mugimenduak antolatutako gazte eguna, haien egitarau propioa daukatenak. Bizanek ere ekintza ezberdinak burutuko ditu, adibidez bingoa, oso erakargarria eta famatua dena gure auzoan. Kontzertuei dagokionez, adibidez txupinazoaren ostean Andraiaina drag queen izango dugu gurekin. Ostiralean auzoko zein Gasteizko musika talde ezberdinek antolatutako bertsio gaua izango dugu. Larun batean Bazkabidean, Anixe, Nafarroan 1512, igandean izango dugu Kimuka prosesion eta astelenean Akerbet. Eta ere aipatzea, guk 50 urte betetzen ditugula, baina Pudimendiko Joaldun eta Motxorroen taldea ere 25 urte betetzen dituzte, eta haiek ere zerbait berezia prestatu dute auzoarentzat. Adibidez, 23an egiten dugun kale jiran, jende gehiago egongo da, eta ere umeentzako eta gazteontzako, igontzako ere tailer ezberdinak egingo dituzte. Eta gutxi gora bera hori da daukaguna. Hori da daukagun egitaraua, urtero bezala gonbidatzen dugu mundu guztia jaietara hurbiltzera. Beti ere gogoratuz espazio seguru bat sortu nahi dugula auzoan eta orduan ez dugula inolako erasorik onartuko eta hori dugana hurbiltzeko hori da. Adibidez, iaz martxan jarri genuen auzoko eskolekin jaietako maskota bat edo irudi bat sortzeko eta irabazle bat atera zen, Judizkillo daukagu Pudimendin, eta aurten fizikoki izango dugu irudi hori, aurkeztuko dugu Judizkillo. Eta ez dakit, urte luzea izan dela, gogorra baina oso polita, oso pozik gaudela, auzokide askok eta eragileek ere parte hartu dute honetan. Eta izan dela oso emankorra, azkenean norbanako eta eragile ezberdinen proposamenez positako egitarau bat izan delako, igual beste urte batzuetan zailagoa izan dena, eta urten auzoa asko inplikatu da egitarau hori sortzen, eta horren emaitza oso polita izan dela, eta uste dugu erakargarria izango dela publiko guztientzako.